Jon Kortazar naz, Mundakan jaioa, 1955. Horrek esan gure da, ja 60 pasata ditu dela. Txikitan Mundekako eskoletara juten ginen, lehenengo monjetara, da gero eskoletara. Gogoan dakat ingreso ditzen gendun ura, nebala Gerniken, baina uste dut urte berean ingresoa eta lehenengo maila egin genduela, batxillergoa, eta orduan jo nintzela Deriora. Gogoan dakat 68ko itxialdia adibidez gertatu zelan 3. mailan egualnean, orduan bai, eta gero, zelan urte akabukoa nahi zenez, jaiotzez, beti pixka bat aurreratsuago edo nebilen kurso oso handia zen. Handia, batez ere handia, eta noizbait ilunare bai, eta kasu askotan argia ere bai, baina batez ere handia zen, ez? Eta jente asko oso jente desberdina, aldrea, ez? Jente aldrean, jente asko. Kirolak bai, baina gero nik uste dut irakurtzeko aukera handiak zirela, liburutegi ederrak ziren eta, zer irakurri asko egoan. Orduan nik uste dut irakurtzen ere, lehenagotik ere banegoan zaletasuna, baina orduan gauzatu zela zaletasun hori. Oraindik ere banabil, aitortu behar dut. Oso txarra, uste dut oso zona berez, baina behin uste dut geratu ginela orduan egiten ziren eskolen arteko txapelketetan Bizkaiko 2. futbolean. Da, lehengo baten uste dut argazki bat ere jasone bala ekipo hartakua. Nik bentaja banebukan, eskertian nintzen, eta orduan badakizu oso zentro honak ematen dituen, ez? Baina, oso gogoan dakatan ekipo hartakua, Diez, Raton, Foruko Azpiazu, Hurtado, jentea oraindik gogoan dakat. Bai, nik uste dut batez ere hasieran 2., 3. mailatan hasi nintzela irakurtzen. Liburutegi handiak ziren. Gogoratzen dut baita ere liburu denda txiki bat egoala. Da han erosen ebazalanik nire batxiller garaiko libururik gehienak. Lehenago ere liburu batzuk erositan neukasan, ez? Baina orduntxe hasi nintzen nire liburutegia egiten, ez? Nire liburutegi propio egiten. Klasikoz betetakua. Nik irakasle asko horantin baditut, ez da, baina Karmeletxa Nagusia izan nuen irakasle, Anton Linaza, Ruiz Azua, Gerrika Etxebarria, seguru, aipatuz gero beste batzuk bahaztu egiten ditu dela, ez? Baina gero, nik garbi dakat, literaturakoak nituen oso gogoko, ez da. Orduen Txeliz izan zen ere gaztelerazko literaturako irakaslea eta Mikel euskal literaturakoa. Gogoan dakat, Mikelek atara zuela Bizkaiko eskola idazleak. Orduen batzuk ibili ginela herriz-herri, gehiago etxez liburu hori saltzen, ez da. Gogoan dakat, jakin izan nuela, gitxi gora bera, nortzuk ziren, liburu zaleak, bai Mundakan, bai Bermion, eta, liburu partidatxu bat zaldune bala herri biotan, ez da. Hori gogoan dakat, literaturaren soziologia asko azaltzen dut momentu honetan, eta ikaslei beti gogoratzen dut ziet nola hasi ginen eta non gagozan, eta orduan pausuak handiak izan dira, ez da. Nik uste dut Mikelekin 5., 6. mailatan izan nintzela. Behar bada lehenagotik ere ezagutuko neban, ze oso zalea zan, ez? Lehiakorra zan, ez da, dana gogoan dakagu behin apostu egin zuela, ez? Karrera balastarketa bat egitea, oinez, da, esprina hasi eta zaintiratu izan zuela, hori oso deitua eta entzua, eta, en fin, komentatu izan zen gure artean. Nik uste dut neurri batetan naizela Mikel gaitik, ez da. Gogoan dakat berak asko maite zuela herriaren espresioa, ez da. Herriaren espresabideak, errefrauak, bertsoak, txisteak, esateko moduak.
gogoan dakat nola juten zen, lauruetara, mesa emoten, eta nola kontatzen zituen, ez dakit jentearekin izandako elkarrizketak. Ez naz askotan pasatzen, baina kasualidadez atzo autobusa hartu neban, fakultatetik ona, Mungira, eta Derioko gasolindegiaren ondoti pasan nintzen, eta badakit Derioko gasolindegia izan zala Mikelentzako lako, guk orain deitzen dugu estokia, baina berarentzako izan zen sozializaziorako toki oso garbia, ez? Gasolindegian zer gertatzen zen eta kontatzen zituen, hori bai gogoan dakat. Badakit baita ere, adibidez, beste bere libruetan agertu egiten zirela, berak entzundakoak, edo jaso eta kakotzen artean, kominan artean, jartzen zuela herriaren ahots hori, testuen barruan, ez da. Gogoan dakat baita ere, bazuela holako, esango nuke, elkar ez ulertze bat, Gabriel Arestirekin. Gabriel Aresti hurbildu zitzaion, usteok Quintanarekin batera, baina Gabriel Aresti hurbildu zitzaion Bizkaiko euskal idazleak liburu hori berak argitaratzeko, baina batuaz izan da, eta Mikelek gurago izaeban liburua berak nahi zuen moduan argitaratu, bere edizio zoragarri horrekin, ez da, diseinu mentsakak egin zion irudi, baina nik ez da bakarrik irudien kontu bat, baizik eta liburuaren diseinua, testuaren diseinua, oso ederra da liburu hortan, ez da. Bera sortzaile bat zen, ez dago dudarik, ez da, ipuin antzeko alegin mingotzak izan zen, nik uste dut, eta behar bada da, bere obrarik aipatuena, ez da. Ez da bakarra, horren aurretik egon zen novela bat, eta gero, gaur egun alrebez gertatzen da, gure idazlea pasatzen dira poeta izatetik novelagile izatera, Mikelek alderantzizko bidea egin zuen, ez da. Berak asmatu zuen, Kidazu izen berezia, ez da, Euskadi ezin zalako tan esan, orduan Kidazu erabiltzen zuen berak. Aurgintza minetan izan zen bere lehendabiziko novela. Nik batzutan nabaritu izan neban baita ere Mikel egoala inguru literario baten faltan, behar bada garaia ere basan, ez da, beste batzuk bazuten, eta orduan horregaitik jotzen zuen, lehiaketak irabaztera, ez da, aurgintza minetan horrekin irabazi zuen, ipuinantzeko alegin mingotzak ere bere saria jaso zuen, gerora egin zuen baita ere, Igidura berdez, beste poema liburu bat, eta horrela joan zen, bere nik uste dut burua agertzen, ez da. Inor ez da espala batekua, ez bikua, espala asko dagoz batera. Esaten da, Deustuko Unibertsitatean romanikaz ikasten hasi zanean, ikasi zuela baita ere teknika literarioak bere obretan sartzen. Baina aldez aurretik, nik uste dut Mikelek bazuela hausnarketa haundi bat eginda bere euskerari buruz, zer euskera erabili behar zuen, Azkueren zale haundi bat zan, Ritxiri, anaiari egindako artikulu famatu hartan, esaten zuen bezala, bera saiatzen zen ez lehendabiziko idazkera honesten, baizik eta ekin egiten zuen gauzak. Eta hortan, begira, Arestirekin ere bazuen lotura bat, ezta? Gauzak ulergarri egiten, purismotik urten, jentearentzako idatzi. Lehenago esan dut behar bada ezuela inguru literario bat, baina bazuen inguru bat garrantzitsua Derioko ikastaroaren inguruan. Hor bazituen bere kideak eta bazituen baita ere bere irakurleak. Zegoan bakarrik, baina editorial bat, idazle talde bat inguruan. Pentsatu, nik uste dut asko pentsatzen zuela, komentatu, hau da,
Derion bazan behar bada galdu dugun instituzio bat, tertulien instituzioa, eta berak bazuen instituzio hori, zinguruan bazituen bere lagunak, bera entzuteko, bera zuzentzeko, bere iritsiak ikusteko, lantzeko, hobetzeko, fintzeko, hori bazuen, ez da. Baina editorialak, beste kontu bat dago hor, ez? Eta, bueno, lehiaketara jozuela berak, ez da. Ez nik uste dut Mikel Berbera zala lanean, atzeden orduetan, paskaltzen, postretan, lehenengo platerean eta kopa orduetan, ez da. Ez dakit, nik uste dut oso lagun handia zala, ez da. Eta gero berriro literaturara itzuliz, berak asko maite zuen euskera. Eta maite zuen euskera bihurtzea komunikazio tresna oso garrantzitsu bat, ez da. Entzun hitz egiten zena, entzun egiten zena, hori nahi zuen berak rekuperatu, ez da. Eta zentzu hortan, uste dut, komunikatzaile on bat zen pertsona bat zala, ez. Bai, Mikel lehenago esan dutzu da moduan, uste dut oso pertsona maiteko arrazala, eta jente askok estimatzen zuela. Orain, guk neurri batetan mantendu dugu, Mikelen irudia eta Mikelen itzal hori. Baina, bueno, gizartearen barruan gauza asko gertatzen ari dira, gauza gertatu dira, gertatzen ari dira, gertatuko dira. Eta ondo dago, gertatu da baita ere, gehien batetan Mikelek baita ere bere obran, Bizkaiera defendatu zuela, beste bide batzuetatik joan da gero, gure esparru literarioa. Bueno, beti gauza, ondorioak gertatzeko egoerak konplexuak dira. Batez ere azkenengoko poema libruak, garbi dagoz, ez dagozela Bizkaieraz, ez? Bera, Arantzasun egon zen, 78ko argazki famatu hortan, Mikel agertzen da, ez da? Ez. Eta inoiz entzun dutzat kontatuz nola heldu zen, baina, bueno, orain, badaki Lemoako tren estaziotik juntzala, baina ez dakit noraino heldu zen. Egia esateko oso, nik uste dut oso kontalari ona zala, eta bazuela, hori ez, bazuela gauzak esateko modu berezi bat. Eta orduan jenteak nahi zuela bere inguruan egon, ez? Eta bueno, baina inguruarekin ikasi, barre asko. Barre asko egiten San Mikelekin hori. Gogoan dakat, nire, ez dakit, hasierako artikulu izango zen jakinen, bere obrari buruz izan zala, eta orduan gaixorik zegoela, Lezamako bere etxera eroan gentzen, etxe zerragak eta biok, eroan gendun ale etxu bat, eta ez. Eta, bueno, neurri batetan, badakat posori, nire lehendabiziko lantxuak, ikusi zituela, ikusi bazala, eta, fenomenaldi gisa joan ginean, ez da. Ez dakit orain ondo adirazten. Badakit kolpe handi izan zala. Gogoan dakat, orain zelan sartu zanik, eskolak emoten egoan Derioko ikastetxean, da Itxiar Garizar etorri jaten esanaz Mikel hil zala. Da, golpe handia izan zen. Esperantzaz, betetako gizon bazalako, proiektu pila bat zituen. Beti egoan libruak idatzi gurean, libru berrien ametxean, eta ez dakit, eta gero egia da, almen handiko gizon bazala, eta garbi zuela, zenolako estetika nahi zuen berak, ez da. Eta, pena handi izan zela. Nik ez dakit hori ondo neurtzen, ez da. Nik badakit Derioko inguruan ikaragarrizko erantzuna eukie bala.
bueno, danok irakurri genduen aurgitza minetan, danok irakurri genduen ipuinantzeko alegin mingotzak, Leopoldo Zugazaren edizio miresgarri hartan. Danok irakurri genduen ipuionak, ez inguru hartan, ez da. Ipuin alegin mingotzaren bigarren edizio bat. Baina, nik ez dakit neurtzen, hortik kanpo behar bada oso gaztean entzelako baita ere, zenolako eragina izan zuen. Egia da, bera desagertzen den momentuan, Juan Mari Torrealda, Iakineko zuzendariak deitzen dabela eta esaten didala ale berezi bat, monografiko bat inbergendula Mikel Iburuz, ez da. Eta, bueno, usteot, bazan nor, Jakinek bintzat monografiko oso bat bere literaturari eskaintzeko. Orduan, eragina bazuen, baina nik ez dakit gaur egun ikusten zein izan zen garai hartan berak zuena. Deustuko Unibertsitateko irakasle ere bazen, orduan hizkuntza eskolakua, gauzak egiten ari ziren, sortzen ari ziren. Bueno, pena bat da, desagertzearena, eta, bueno, garbi dago etorkizun handia zuen pertsona bat zala, hori bai.